Izuak bitan egindik bisita gaur, ta biluzik harrapatu hau bitan. Ezkutaleku bilari hintzen, eta ez dukanzteko aukerarik. Zein euskorra aizen, zein euskorra naizen, zein euskorrak garen. Zein euskorra aizen, zein euskorra naizen, zein euskorrak garen. Izuak niregatik egindik galde, begiak isten saiatu ez eta ezin. Ez duk sekula izan iesbideen maparik, sekula izan irabazle plantarik. Zein euskorra aizen, zein euskorra naizen, zein euskorra garen. Zein euskorra aizen, zein euskorra naizen, zein euskorrak garen. Bertze batean itzultzeko erran diokizuari, gaur ez dukela harentzat arrenkura bertzerik, eta antxe utzi hau berriro bakarrik. Antxe utzi hau berriro bakarrik. Bakarrik. Bakarrik, bakarrik, berriro bakarrik. Zein euskorra aizen, zein euskorra naizen, zein euskorrak garen. Zein euskorra aizen, zein euskorra naizen, zein euskorrak garen. Kaixo, Eider? Apa. Bueno, Eider, zen moduz, lehenik eta behin zelan zaude? Ondo. Nola sentitzen zara? Super ondo, a ber. Ez dago ja sintomaik ez ezebe. Lehenengoko egunetan eukin hauen katarro antzerak, katarro bat. 4 egunetako erola. Eta egunak hasi zienien pasetan, bueno, jak fanjaten sintoma danak. Eta egon nintzen oso ondo. Baina gero berriz hasi nintzen apurra mokuekin taola. Baina bestela gehiago ez dut euki. Ez sukarra, ez ezebe. Eider? Eta ontxe oso ondo nau, etxoitzen. Eider, egunero goaz zifrak entzuten, eta esaten digute, ez dakiz zenbat gehiago positibo, ez dakiz zenbat gehiago positibo. Eta horietariko positibo bat zu zara. Gogoratzen duzu... Zato lehen. Gogoratzen duzu nola etorri zen froga hura, nola etorri ziren, nola iritsi ziren emaitzak, ze reakzio izan zenuen, kontatu pixkatxo bat. A ber, ni hasi nintzen sintomekin taola, eta bueno, esan zuztien egunien bertan, urrengo egunien ezin zuztiela inprobia, eta etxoen binauela egun batzuk. Etxoen hauen 5 egunero, 4 egun, 5 egun,
eta inzuztien probia. Eta ni zela oso ondo nauen ja katarroita enaukon, ez dula SSB, esanamen, eske ez duztegun behar positibo, baino, eske ez, para nada. Eta ni ja nauen preparauta hemen etxien, makiauta eta hola, kalera urteteko, preparauta jantzitxa, eta dituzuztien atzaldeko 8:00. Eta ni esaten eske ez dotemun behar positibo. Ni ja nauen oso seguro. Eta dituzuzten medikoak eta esan uzten, Eider, positibo mundu oso. Eta, klaro, nik nauen sinisten eta nik esan otzen, eske ezin da izen posible, ezin duztezue berriroin prebia, ni nauen oso seguro, emun binauela negatibo. Bueno, niretako izen zan, ez dakit, oso txokantia, esaren nauen, dagot koronavirusa, naz lelenetarikoa, ez dakit zela erun bioten hau, azkenien dakotzu kriston bilurra, gentiai esateko, familixiai esateko, eta, klaro, horrek suposatzen zauena zan, nire familixiakin jarri biziela kontaktuen, gero nire mutian familixiaz beba, eta jente askokin. Eta, kriston bilurra sartu jaten, eta, klaro, eske informazioik enaukon momentu horretan, esan ezaben, koronavirus, no seke lot, eta nik itxenaben barre, situazioa itxenaben barre, hartzen naben katxondeo moruan. Eta, esan zuztien, emun hauela positibo, eta hor, oso gaizki hartu nauen, eta egon nintzen gaba horretan oso gaizki. Eta, azaldu dira beste kasu batzuk zure inguruan? Aitxak hartu zauen. Baina, ez dakigu nik kontagia unotzen, edo txagorritxun hartu zauen. Bera gaixorik zegoelako txagorritxun. Horri buruz ez duzu hitz egin nahi. Ez duzula hitz egin nahi aitari buruz ez ezer? Azkenien, tema oso deliko bada, azkenien bera hilinda, eta, fundara biogun izan, eta, azkenien oso zaila dala, beria hitz egitea, eta tema horrena hitz egitea, azkenien ez dakigu zela hartu zauen, eta ez ebe. Orduan hori. Bai, argi dago. Funeralak eta hiletak egiten ari dira orokorrean oso modu salbuespenezko egoera batean. Ez da bizitzen ez ebe. Zuek nola egin duzu, zer egin ahal izan duzue? Ez ebe, guk basekigu naziera batetik ez gauela, ezin gauela inez ebe, naiz eta guk nahi, ezin gauela inez ebe, orduan hori barneratuta zauko ben jagana, orduan hori, inzineretan erun gau, erun zaubien, eta, azkenien jarri zaubien eskelia eta hori dana, eta, hau dana pasetan ganien, hemendik 2 hilabetetara, ero 2 edana, jarriko gare berriro funerari sakintagoela kontaktuen, eta, ingo gau, misia eta beste eskela bat, eta hori dana. Misa funeral, keixen bat, beria despediruteko, ez? Dena da surrealista, ez, Eider? Eta ez dozue imaginetan txagorritxun zelako situazioa noa zauen. Dana nik esaten hauen, eta esaten dut, ontxe bertan, emuten dago amets baten, amets gaizto baten hau. Eider, zuk etxean jarraitzen duzu? Bai. Noiz arte? Eta 3. eguna. Ez dakit. Ze gaur deitzu duzte medikuak, eta esan duzte ontxe bertan nire kasua dauela entierra de nadie. Ze ontxe gauzak aldatzen fan die, noi 23 egun ja etxien sartuta, itxizuztien permisua aitxangana jateko eta hola berai bizitetan jateko. Orduan bixer, igual deitzu guztie, edo etxoin biotia datorren aztera arte itxeko pruebia berrez. Eta ontxe bertan ja noi 8 egun pruebia berrizin barik. Etxean bakarrik zauden? Así que, bai, eta eskerra dukotela etxe bat. Lehen hautik etxe honetan bizi nintzen, Eta erosketak eta dena? Eta bakar bat. Nork eramaten dizkizu? Nola egiten duzu? Suertia daukot nik, hemen bizigarenok eta nire portalien bizigarenok,
da edifizio familiar bat, orduan nire bezinuak die familixakuak, primuak, tiuak, eta hola. Eta, klaro, hasiera baten amak ekartzen zuzten, janarixa, baina, klaro, haitxa hasi zanetik, bera be egon bizan aizlauta. Ez, 14 egun kuarentenan. Orduan amak ezin zuzten ekarri, orduan eskerrak familixakoak bezinuak diela, eta eurak ekartzen duztiela jana eta biotena. Eider, zer dela eta okurritu zitzaizun sare sozialetan zure egoeraren berri ematea? A ber, nire mutiatan egon gitzen berbetan, eta niri esan guztien positibo nitzela, eta gero eguntxo batzuk emun gauen hori. Kriston bilurrakin, azkenien abergentiak zezan dirauen, retxazo hori, ez dakit, mordo bat dau, azkenien herri txikinetan bizi gare, danok ezautzen gare, eta azkenien bilur hori apurtxo bat kentzeko, eta ja kalien, zabien kontu bat zan, orduan nik eta nire mutiak erabaki gauen, sare sozialetan, bixo bat grabetia eta han jartia, ez? Jentia lasaitzeko geixen bat. Uste duzu? Geixen bat gure objektibua za, jentia lasaitzia eta jentia informetia, ez? Bai, egisa dala nik positiboen emun hauela, baino lasai egon biziela. Azkenien, egon ziren, ez dakit, jentiak ezauen egon itzela taberna baten lanian, eta bueno, jenteai bilur hori sartu jakon, eta klaro, imaginetan duzu. Hurrengo testa noiz espero duzu? Situazioa ikusita eta azkenien zelako saturauta da zen ikusitza, ez, eta ontxe, medikuak esan hostien, que nire kasua daula un poquito en tierra de nadie, espero datorren azteko aztelenin itxia. Baina, klaro, emun bion negatibo bat, eta gero hurrengo gunean beste bat emun bion. Etxetik irtetean egingo duzun lehenengo gauza, pentsatu duzu ja? Etxera jatia. Amaren etxera. Bai. Bera, alik eta azkarren eman aldiozun besarka da hori, Amari. Bai. Bueno, ontsa ikusitza ontsa metro bateko distantzia ero geixo eukibio, baina bueno. Nik uste dut permitir ikustiela. Ez, emutia besarka dat bera eta anaia eta, klaro, familixako eta gertuko ez? Vale. Eskerrik asko. Zuei. Aurpegia eman izanagatik. Eskertzen da. Bai. Eta beste zerbait kontatu nahi bai eusu, ez dakit, beste zerbait. Egun hauetan bizi izan duzun zerbait azpimarragarria edo nahi duzuna. Haitxa gaixorik egotia eta gero birusa hartziak, horrek emuten duzun bilurra, ez? Eta ikustia zela 8 egunetan bakarrik egote horrek zela, azkenien, zelako min emuten duzun, ez? Eta ikustia zela bakarrik hilda. Azkenien guk zaukoen bizitak hasiera baten goizta atzalde ziren, eta gero azkenengo 3 egunetan bera ja dependiente zanien, ikustia zaukoela aukera hori berekin egoteko 24 orduak, ez? Berak zaukon bihar horrei erantzuteko. Eta egisa da, bakarrik hildala. Eta hori da gogorna eta geixen guri min geixen induzkuna, ez? Niri eta familixiai. Animo. Espero inoezek pasetia guk bizi zen dauena, eta bueno, eta pasetan dabitzen horrei, ez? Animo asko emutia eta gogorritxia. Eta itxak esaten zaben moruen, aurrera bolie. Vale? Aurrera bolie. Bai, Eider. Bai. Eskerrik asko eta animo asko. Vale, zuei. Agur. Agur, hurrengora arte. Bai. Nora doaz esan ez diranak, nora doaz. Eta gaizki esan dakoak, nora doaz.
egin ez ditugun bideak, maite eta joan diranak, margotu ez ditugunak, nora doaz. Gaur, nire buruan, hasi dira, kutsa beltzaren bila. Nora doaz, nora doaz jaio ez direnak, nora doaz. Lorik gabeko gauak, izildutako oiuak, non izkutatu dira, non. Gaur, nire buruan, hasi dira, kutsa beltzaren bila, atera, kutzan dena, iragana, nigandik bota. Atera, barruan dena, egindakoa, ahaztu dezadan, nora doa. Kaixo, Ignacio? Arratsaldeon, Arrastion, zen moduz? ondo, eta zu? Ondo, hementxe. Elkarrizketatzeko modu berriekin. Bai, egia. Zen moduz dara mazu isolamendua, konfinamendua, deitu nahi duzun moduan? Bueno, ez dago besterik, familia guztiarekin, ez dago hain besterako. A ber, zenbat irauten den hau, eta hori izango da gogorrena. Ignacio, aurkeztuko diguzu zure burua, nor zara, zer egiten duzun kontatuko diguzu? Bale, Ignacio Garitano naiz, Gasteizen bizi naiz, lan egiten dut Txagorritxun, ospitalean, normalian ginekologo bezala, baina koronavirus, COVID-19 iritsi arte, ginekologo moduan. Baina voluntario presentatu nintzen, hori, borrokatzeko COVID-19 aurka, eta, sortu zen taldetxo bat, muestrak eukitzeko etxez etxe, eta, hontan egon naiz. Zezu ginekologoa izateaz gain, epidemiologoa ere bazara, ez? Bai, hori da. Zuek egon zarete lan hori egiten, etxez etxe joan da eta testak egiten, egon zarete gerra honen frontearen lehenengo lerroan. Bai, ez gara bakarrak izan, nik uste mediko bakoitza, erizain bakoitza egonda virusen aurrean, duela aste batzu. Zenbat egunen egin zenituen etxez etxe? A ber, ni astebete, gero sukarra altuarekin hasi nintzen beste astebete, egin ziaten froga, negatibo zen, ezezkoa zen, eta gero, bueltatu nintzen lanera, bizpairu egun, eta berriro sukarrarekin nago, eta bigarren frogaren zain. Berriro ere utzi duzu lana, bertan bera, eta bigarren frogaren zain. Hori da. Zu Txagorritxu ospitaleko medikoa zara? Zein da giroa langileen artean? Nik uste espiritua dagoela oso ez dakit, optimista, jendea emoten ari da denbora eta alegina guztiak eta guzti. Egia da, situazio honetan, ni oroitzen naiz Mediku Sin Fronterasen lanen egin nuenean, eta, situazio hauek asko, ez dakit nola esango nuke, erretzen zaituzte, astebete pasatzen bazara ritmo hor dana emoten, gero nabetzen duzu, bera juten zera,
Bai, ni uste hor familia oso importanteak dira sostena ematen edo... Zuek, Ignacio, inkesta bat martxan jarri duzue, sare sozialetan inkesta bat zabaldu duzue, zer lortu nahi duzue ekimen horrekin, zein da zuen helburua? Vale, ez dakiguna da, zenbat jende edo ze proporzio testa bat jaso ez dutenak, baina gaixorik egon daiteke. Orduan, nola jakin hori, okurritu zitzaigun hori, inkesta oso laburra, oso txikia eta birala egin sare sozialetan zehar. Eta bi egun epe motz batean lortu dugu hori bultzatzea eta nahiko kontentu gaude horrekin, emaitzakin. Aurreratu daiteke ze emaitz ematen ari den inkesta horrek? Bueno, oraindik dakigu oso gauza gutxi, eta niretzat importantena iruditu zaidana da zenbat jende dago gaixorik, eta atera zaigu 25, ehuneko 25. Ehuneko 25. Claro, horrek ez dauka zerikusirik egunero aktualizatzen goazen zifrekin. Claro, eske daukagun zifrak dira testak, emaitzak, egin dugun testak. Beste zerbait aipatu nahi diguzu? Epidemiologo bezala gomendioren bat, herritarrei eman aldiesun gomendioren bat, edo? A ber, importantena da gure adinekoak babestea. Eta, bueno, beraiek esfuerzo handia egin behar dute, etxean geratu behar dira, baina gure, bai. Eta lan egiteko irtetzen direnak, aldendu egin behar dira euren nagusien gandik? A ber, nik uste oso jende gutxi egin beharko duela lan etxetik kanpo. Nik uste, hori, osasun langileak, poliziak, zuhiltzaileak, hori kadena alimentaria dabilenak, baina eske zerbitzu gehienak ikusten ari da. Esaten da, telematikoki egin daiteke, ez da? Emango diogu buelta eta berrasmatuko gara, telelana egiteko. Hori da. Gaur egiten ari garen moduan. Eskerrik asko, mila esker, Ignacio. Zuri, eskerrik asko, nahi duzunean. Eta sendatu, ia sendatzen zaren azkar, eta berriro ere etxe zoazen testak egiten. Eskerrik asko. Venga, segi ondo. Ondo ibili. Agur, agur. Nora doa sentitutako beldurrak gaur nire buruan hasi dira kutsa beltzaren bila atera kutzan dena iragana nigandik bota atera barruan dena egindakoa ahaztu dezara atera kutzan dena iragana nigandik bota nora doaz Neure aiteen kasuen, naiz eta burutik nahiko ondo egon, oso ondo da nire aita burutik bakarrik gorputzeko mina edeko,
Asko kostatan jako ulertie ze gabizen situazioan arriskua. Orduen azkenien umetxik bat izango bazamuden. Denbora guztien ibili behar zara espliketan, zer pasedan, zer aldan pasau, eta bueno, saiatzen gabiz, baina asko kostatan jako ulertea. Faltan etxaten du ikustea arpegie lasaitzeko eta ikusteko bera ondo dauela. Bueno, gero eta egune pasata gero eta falta gehiago etxaten. Akabuko egunetan entzuten gabizen notizik ez bai radioan eta bai telebizioan ikusten gabiz virusa residentzitara heldu dala eta jentea hiltzen dabilela. Orduen, alde batetik hori kontu nokit eta beste aldetik neure aiten kasuen bilotxetoko eta arnaz hartzeko arazokateko. Orduen, kezka gero eta gehiago familia guztien, noski. Apurka-apurke ia kontroletan baduri eta lortzen badu zikeran residentzitara eta holako lekutara birusa heldu ezitea. Orioko zaren babeslekuko presidentea naiz, Txomin Iribar izena du. Txarra. Nik hori albiste hori haitu nuen, Iben Amaikan, telebistan, horren gonean agintometo gon ginen, da itzen ginen, da alkatzak ginen, da zan ginen, itxitzia, hobe izango zela, da dezitzioa derrepetatu ginen, itxitzekoa. Baina ondiz hartu ginen danok, baina beste erremizek etzeon, eta horretan gatu gara. Beira, ni bezala mentzen itxen zartu, eta nik gain eskalera batean naiz ateratzen, zer pizka kronikoa naiz, eta mentzen iritzen bat eta beste balkoian, eta balkoian ez zabalni bada, eskalietetan da pizkate bilei, eta gimnasio pizkatin da eskuak eta zarritza margarbitu. Eta manilak eta gauzoiak zarritan pasada bat eman. Hole zein nimerdegu, datorren bezala hartu. Nahi izan zien 15 egunuko zango zala, baina irtzitzen nahi hau beste hilabete pasako teula gutxienez eta barna irikitzen. Egun bolute joatea zaharra ikaula itxetik anizinean amoitu eta laguntzak egiteko. Enkargo batzuk eraman, o poltza batzuk itxea, o hologo gauzak egiteko eta eskarek asko ayuntamentuari. Kaixo, Aitor? Bai, kaixo. Zertzen moduz? Hemen txe, gainentzeko bezala uste dut. Nola dara mazu itxialdia? Ondo, aspertuta egia esan, baina, venga, biltza ez, gauza kudeatzen, eta ondo, poliki, rutinara biltzen. Aitor, zuek sortu duzue elkartasun sare bat. Nondik etorri zen ideia, ze momentutan erabaki zenuten hau martxan jarri behar da? Ostegunean izan zen, gazte talde bat batu egin ginen, eta ikusita bizkat nola zegoen, COVID-19-aren egoera eta ze aurre ikusten zeuden, pentsatu genuen, orain arteia da, gizartean existitzen ziren, zaintza lanetan zuen utxule horiek nola bait, areagotu egingo zirela, eta behar bada utxunen abariak sortuko zirela. Orduan, hori konpontzera bidean, pentsatu genuen, sare herritar bat, sortzen dezakela, nolabait zubilanaren funtzioa beteko zuena, ez? Hau da, beharrak zituen jendearen artean, eta behar horiek asetzeko bolondrez aurkezten zen jendearen artean, zubilan hori egiteko funtzioa bete zezakena. Nola eman zarete ezagutzera behar zaituztenen artean? Bolondrez aurkezten zen pertsona batek, eragazi barzion bere bloke osoari, bazegoela eraikinean norbait prest, zor zitezken behar horiek asetzeko. Eta horren aldeko epuzten genuen, eta egia zen, askunde esponentzial bat egon zen, beharrak erakusten zituen jendean artean. Auzoan enkargu bat egon da, auzokide bat ezin dela etxetik atera eta botikak behar ditu. Orduan, farmaziara noa botika erostera. Etxetik irten baino lehenago eskuak garbitu ditut, baina denaren badazpada eskularguak derramatzat.
Kaixo, paracetamol kutxa bat, mesedez. Mi esker. Vale, mi esker. Berdin, Hala, agur. Kaixo. Hemen utzi dizut botika, bale? Bale, eskerrik asko. Dena den garbitu eskuak hartuta gero, bale? Bale, oso ondo, eskerrik asko. Venga, gero arte. 2005 bolondrez Euskal Herri osoan? Gasteiz mailan, ari gara. Gazteizten bakarrik. Gasteiz mailan, bai, meretzi auzotan edo gaude banatuta, auzo bakoitzak ere baditu bere azpitaldeak nolabait, kasu askotan ere, bete izan direlako sare horiek jende askorekin eta hobeto kudeatzeko ere azpitaldeak sortu izan ditu. Baina bai, meretzi auzotan gaude banatuta momentu honetan. 2005 Gasteiz mailan jende asko da. Bai, egia esan harrera oso ona izan du dinamikak. Gero egia da, jende hainbeste izateak balio dizuna ere da, kasu zehatz bat dagoenean, eta behar bada pertsona talde bat dagoenean, batzuk ezin baduterik kubritu beste bat egongo dela, aukera hori ematen dizu, eta egia esan pozik gaude zen harrera ona izan du, eta horrek ere badu bere esan nahia. Gasteiz maila batean 2005 pertsona elkartzea oso esanguratsua da. Aitor, Gasteiz txikia da, eta Gasteizek eraman du orain arte guztio honen parterik txarrena, ez dakit hurbil tokatu zaizun, ez dakit. Bai, tamalez bai, gertuko zenideren batek badu virusa hartu du, baina, lasai gaude egia esan. Esan bezala hori, badirudi Gasteizek parte hain txarra eraman izanak ere, kontzientziatu gain gaituela eta ikusten da, gertu ditugula ere laguntzeko prest dagoen jende asko. Aitor, beste zerbait gehitu nahi duzu? Zuek sortutako ekimenari buruzko beste zerbait? Ez, azken finean, helburuak gogoraraztea, prest dagoen edo nor gonbidatzea, informazioa lortu behar den lekuetan presente egotea, garrantzia ematea komunitatearen ideia indartzeari, auzolanari, eta horrelako uneetan ahalik eta elkarren gandik gertu egon behar gara, eta elkartasun hori adieraztea ere momentu hauetan oso garrantzitsua dela. Eta besterik gabe, jende animatzea, hau ez dakit luzerako doan edo ez, baina bitartean elkarrekin egon beharko gara. Aitor, mila esker. Zuri. Amona, hola, zemuz? Oso ondo, txixi. Ikartu ginen dizkiatzu. Bai, estasoren ustezkizut. Guantxe hartuko ditut ba, Vale. Berriz zerbait dakatenean, deituko izut. Bai. Bale, eskerrik asko. Agur, Amona. Kaixo, Josun erakizten naiz, eta nire etxetikan zuen etxetara bidaltzen dizu eta beste hau, zaindu zaitezte. 1, 2, 3, 4. Martxoaren 12an edo, hasi nintzen nahiko larri sentitzen, ezin nuen ondo arnastu, presio handia nuen hemen bularezurrean, eta asmatikoan naiz, baina ez nituen presio hauek sentitu urtea, inoiz egia esan. Orduan, hasi nintzen pizkatxo bat agobiatzen. Orduan, telefonoz hitz egin nuen mediku batekin eta aste arte goizean COVID deitutako gunera edo, hemen osasun zentroan prestatutako gunera, bidali zidaten
mediku, neumologoekin, eta, arnaz arazoekin espezialistak diren, medikuekin. Bertan froga ez zidaten egin, esan ez zutela ja froga egiten. Orduan gero Santiago ospitalera bidali zidaten plaka batzuk egitera, eta plakak ondo atera dira, ez daukat ez pneumonia, ez bronkitis, ez ezer larriagoa dena. Orduan alde horretatik ere nik uste lasaiago nagoela, horregatik ez dagoelako ezer larria. Virus azkenean badaukat, edo ez badaukatela diote, ez dakit, ez daukat positibo bat, baina azkenean virusa egia esan da gutxien larritzen nahuena. Virusa pasatzen da eta jazta gauza zen hori gaizotasuna edo komplikatzea. Ezoikoa den egoera honen aurrean ikasleekin ere eta lankideekin elkartu garela bilerak egitera eta komentatzen genuen egoera hau berria da denontzat. Baina egin behar dugun gauza bakarra da etxean geratzea. Orduan, buelta eman beharko diogu, guztion azalean ipini, bai irakasleok familien azalean, bai familiak irakasleon azalean, eta orduan, nik uste pazientziarekin, komunikazioa landuz, eta gauzak lasai eta burua erabiliz eginez, azkenean ziurazki irakasgai bat aterako dugula denok honetatik, ez? Kaixo, Daniel? Daniel, zu, bigarren batxilergoko ikaslea zara. Hori da. Gogoratzen duzu, nola esan zizueten klase presentzialak bertan bera gelditzen dira, eta hemendik aurrera etxetik ikasten jarraitu beharko duzue? Bagenekien zeo zer, ikusten genuen sare sozialetan eta holan itxiko zirela, baina ondino ez genekin igual zan, ez dakit, ez egon konfirmatuta. Baina gero ja urten zan Araban itzi zituztela ikastolak eta eskolak, eta orduan ja bagenekien laster itxiko zituztela klaseak, eta heldu zen eguna. Eta holan, bagenekien ja. Eta nola hartu zenuten? Klasean nola hartu zenuten albistea? Hombre, hasiera batean danak oso urduri. Ez genekien oso ondo nola erantzun egoerari, baina ja ezen izan golpe oso handia guretzat. Prest gauden ja berri horretarako. Momentu selektibitaterik ez, hori izan dute? Ondino ezak dugu, egin duten aste artean izan da, hitz egin eta esan dute egingo dela, nik entzun dute egingo dela, baina ondino ezakigula noiz atxeratu dute, eta berez ezarrita dago ekainaren bukaeran. Baina adibidez gaur entzun dut telebistan, Inglaterraen jaken dituzela azterketa guztia, eta nik uste dut horako zehose pasa daitekela hemen ere bai. Daniel, laster itzultzen zaiten klaseetara? Bai, ez dago nabazorik ez. Albiste hori gogotsu jasoko duzu? Nik uste dut batez ere gustatuko litzaidakeena da, etorkizun batean, erantzun bat ematea edo zer gertatuko den jakitan etorkizunean. Adibidez, selektibitatea kenduko den, ea noiz hasiko den, zein izango diren ikasteko gaiak. Eta nik uste dut ontsi gaudela airean libre eta erantzun baten zein gaude. Uste du mundu osoa dagoela horrela, Daniel? Bai, hori gara da. Datoren erako ilusio zeten, jarra izan, ametxetan tente, kantorra goxoa, alaiak zeroak, beti ondoan, egongo zareten. Datoren erako ilusio zeten, jarra izan, ametxetan tente, kantorra goxoak, alaiak zeroak, beti ondoan, egongo zareten. Datorren erako ilusio zeten, jarrai dezagun, ametxetan teunte. Jarrai dezagun, ametxetan teunte. Jarrai dezagun, ametxetan teunte. Bueno, Ane, ze moduz zaudete?
Ondo, egoera berrira moldatzen, ez? Pixkate badirudiola errealitate distopiko batean gaudela, eta ame txarraro antzeko bat bizitzen, baina egunean egoera berrira moldatzen, ez? Egunero aldatzen dira gauzak, eta oso raro da, ze alde batetik, badirudi esnatzen naizen bakoitzean, berriro, bastakizun marmotaren historia, egun bera bizitzen ari naizera, baina beste alde batean, adibidez, Italiako gobernua dekretuak aldatzen ari da, edo dekretuaren puntu konkretu batzuk aldatzen ari da, eta gu ere egoera horretara moldatu behar gara, ez? Konfinamenduaren zailena zer izaten ari da zuretzako? Konfinamentuaren zailena, agian ez jendea ez ikustea, ze gerta daiteke adibidez ni egoten naiz gurasoak ikusi gabe, familia ikusi gabe agian 3 hilabete edo 4 hilabete, baina da ez jakitea noiz ikusiko ditudan berriz ere. Hau da, etorkizuneko perspektibarik ez izatea, ez? Eta pertsonalki, kontatzen ari zarena kontatzeak, ikusi ditugu egunkaritan eskelek nola betetzen dituzten horriak eta horriak, ez dakit hori ikustean, zer? Adibidez, guk badaukagu hemen Erromako kuadrillan, badaukagu lagun kazetari bat Bergamokoa dena. Eta duela astebetetik lagunen txatean esaten ari zen. Bergamon gertatzen ari dena sarraski bada, Bergamon gertatzen ari dena sarraski bada, berak ama eta anaia ditu oraindik han bizitzen. Eta azkenengo eguneko irudiak ikusi ostean, Bergamoko ospitaletako irudiak barrutik ikusi ostean, edo orain oso famatu egin den irudi hori ez, militarrak, hilkutxak, krematoriora eramaten, hilobiak ez daudelako, falta direlako, berarekin hitz egiten eta orduan hasten zara esaten ustraz. Gertatzen ari dena batez ere herrialdearen iparraldean, ze hemen egia da kasuak edonon daudela, baina benetan epizentroa iparraldea dela, Lombardia eskualdea eta batez ere Bergamo provintzia, sarraski bada, eta hau dena gertatzen denean, zehoin larrialdi egoera bati erantzuten ari gara guztiak, ez? Bai gobernua, bai osasun sistema, bai zerbitzu zibila, guztiak, ez? Larrialdi bati erantzun behar diogu. Hane, badirudizu, gure etorkizunean bizi zarela, ez? Duela egun batzuk zuen egoera zen, egunotan guk bizi duguna. Zer gelditzen zaigu aurretik? Gu ziur aski egongo gara isolamendu politikarekin maiatzaren hasierara arte gutxienez. Gertatzen zaizuena da oraindik, gu ez gara oraindik erpinera iritsi. Hau da, kurbaren erpinera puntara ez gara oraindik iritsi. Zuei iristen zaizu orain momenturik okerrena. Gu oraindik ez gara iritsi kurbaren erpinera, baina zuek oraindik 9 eguneko edo astebeteko atzerapena daukazu, ez? Eta gu ikusten ari garena une honetan da, puntara iritsi arte direla egunik ilunenak, ez? Ze hildakoen eta kutsatuen kopuruak gora eta gora egiten ari da. Eta bizitzen ari gara edo ikusten ari gara gaizki egin ditugun ekintza edo gaizki egin diran politika guzti horien emaitzak, ez? Agian hasierako gelditasunak eragin zituen emaitzak eta hauek dira pixka bat egunik gogorrenak. Hane, guzti honek nola eragiten dizue zuen lanean? Beno, gure lanean gu egia esan sortetunak gara. Ze kazetariak izan da ziurtagiri berezi batekin aukera daukagu kalera ateratzeko. Eta kaletik lan egiteko, ez? Orduan, eragina dauka, adibidez, elkarrizketa guztiak Skype bidez egiten ari garelako azken egunetan. Eta hori bada gauz bat, ez gaudena oso ohituak, ez? Eta ez duguna normalean gustatzen zaigulako elkarrizketatuaren gana joatea, arekin kontaktua izatea, hori amaitu da, ez? Eta beste komunikabidek adibidez, nola egiten dute lan RAI publikoak, telebista publikoak Italian, nola ateratzen ditu aurrera albistegiak? Eguneroko albistegiak ez diren saioetan, saio gehienak bertan bera geratu dira, hau da, emititzen jarraitzen dute, baina aurkezlea kasu askotan etxean dago. Orduan, Skype bidez aurkezten du etxetik, eta bidali bereziak eten egin dira. Hau da, ez daude reportajeak hemendik eta handik egindakoak. Reportajeak eten egin dira, bidali bereziak ez daude. Gainera hemen Italian oso fenomeno berezia ematen da,
ikus-entzunezkoak banatuta daudelako Milanen eta Erromaren artean. Orduan gerta daiteke pertsona bat Milanen bizi dela, baina gero astean behin Erromara jaisten da Erroman asteroko programa grabatzera adibidez, ez? Edo alderantziz. Hori noski behar den bezala geratu egin da. Orduan horregatik ikusten ari gara Skype konexio asko. Hane, zuk etxera deitzen duzu, eta ikusten zenuenean Italian gertatzen ari zena, eta etxera deitzean eta esatean kontuz. Ze esaten zizuten? Hasieran izugarrizko impotentzia sentitu nuen. Ze hemen benetan gaztelaniaz esaten den bezala hemen gindotik erori ginenean, eta esen duela asko izan, Ia herrialde osoaren isolamendua iragarri zutenean konturatu ginen benetako dimentsioaz, gogoan dut etxera deitu nuela eta gurasoekin hitz egiten hasi nintzela eta zeniela benetan hau serio hartu ez atera etxetik, atera alik eta gutxien, ez joan tabernetara, ez eta zira batean begiratzen ziaten eta esaten ziaten, baina zergatik esaten diguzu hori, orain arte esan diguzu ez dela larria, ez? Orain arte esaten zen iguzun ez zela gauza larri bat, Milanen egon zinen hau kontatzen eta arrazoia zuten. Ze guk ere kazetari moduan pixka bat olatua jarraitu dugu, gorabera guzti hauen olatua, eta egia da, momentu batzutan gobernuak esaten zuen, edo epidemiologoek edo virologoek esaten zuten hau, pixka gripearen antzeko kontu bat zela eta esageratzen ari ginela, guk ere zen genuen, bueno, ez da inbesterainoko, ez? Bakarrik adineko pertsonak hiltzen dira, edo adinekoak eta patologia kronikoak dituztenean. Gero, konturatzen zara, nola hasten den zera, eta esaten duzu, baina adineko pertsonak edo gaixoak zaintzeko gai ez den herrialde bat, ez da herrialde zibilizatu bat. Hemen zerbait ari da gertatzen, ez? Eta benetan, herrialde osoa isolatzeko erabaki hartu zutenean, hasi nintzen, familia guztiari deitzen, kuadrillako guztiei deitzen, zirkulua ixteko esaten, haien zirkulua ixteko izaten, segurtasun minimo batzuk hartzeko eskatzen, eta gero hori zabaldu zen, ardura hori zabaldu zen, nik esango nuke Euskal Herri guztira, ez? Ze azkenean, etorkizunean bezala, etorkizunetik hitz egiten nuela sentsazio nauka, eta orduan hasi nintzen sare sozialak erabiltzen ere esaten, haizuek, hauek dira guk egin ditugun akatsak, hauek dira guk gaizki egin ditugun gauzak. Zuek mesedez ez errepikatu akats horiek, ez? Ze izugarrizko etxipena sentitzen nuen, ikusten nuenean Gasteizen eskolak itxi zituztela eta umeak zeudela alde batetik bestera korrika baten jolasten edo aitona monekin, ez? Alarmistatzat jo zaituzte? Bai, klaro baietz. Bai. Baina gurasoen gandik hasita. Ez da oso urrungoan behar, esan nahi dut, gurasoek ere esaten ziaten, baina, baina zer da, zerotik egunera pasatuko gara, baina nola, ez? Hane, zuk jarraitzen dituzu Euskal Herriko albisteak ere, eta gainera, kontaktuan zaude zure familiakin, lagunekin. Ikusten ari zara pixkanaka jabetzen ari garela arazoaz, edo oraindik falta zaigu? Nik uste du baiet, eta nik uste du gainera Euskal Herrian oso gauza polita gertatu dela. Eta da, jende askok bere ekimenez erabaki duela bere bulegoa ixtea, edo bere taberna ixtea, edo hemen Italian itxaron behar izan dugu gobernuak esan arte adibidez jatetxeak ixteko, ez? Lehenago erakzionatu duzue, haien ikusi duzuelako Italiaren adibidea, baina kasu horretan lehenago hartu dira neurriak. Hane, eskerrik asko, beste zerbait kontatu nahi diguzu? Gauza bat komentatu nahi nuen, eta da, askotan urrun ikusten dugunean, batzuetan sortzen dugula, ez dakit handitasun sentimentu bat sortzen dela gure artean, ez? Txinan gertatzen zenean, esaten geno, azke txinatarrak, ez? Italiari gertatu zitzaionean, Italia mespretxuz ikusi zen, ez? Begira, Italia desastre bada, edo Italiako burokraziak ez du funtzionatzen, edo begira italiarrak nolakoak diren, ez? Zelako pika eska daukaten, ez? Eta gero konturatzen zara virus honek ez duela, ez tokiez, ez klasez, ez kolorez ulertzen. Hau da, virusa oso demokratikoa izaten ari da. Gero, virusari erantzuna emateko estrategia ez da demokratikoa izango. Eta ikusiko dugu nolakoa izango den erantzuna mendebaldean eta nolakoa izango den munduko tokirik
isolatuenetan eta bakartuenetan eta apur bat ahaztuenetan, edo adibidez errefuxiatuen kasuan, ez? Nolakoa izango den birusari emango dioten erantzuna bertara iristen denean, ez badaia dagoeneko iritsi. Baina, egia da birusa toki guztietara iristen ari dela. Eta orduan, besteak mespretsuarekin nolabait ikusten ditugunean eta gurera iristen denean, orduan gauzak beste modu batera aztertzen hasten gara. Han eskerrik asko, tutu andara bene? Tutu andara bene, hori da. Mil esker, eta segi lanean. Agur. Agur. Azken bira noiz hasiko ote den, baldakit ez dakit, eskuaz gogor eutsi samurtasunaren ardatzari, esan zuen Hau nire urtiak dira eta gu etxean geratu gara ardurazu jokatu. Zibaren azken hitzak izan ziren, ze izango danita eskuak zabaltzean goruntz abiatuko naiz ikaraz gozo entzen da eta ez da ezer ikusten, ies egiten esan dut ezoten nintzen, ies egiten saiatuz birak ematen, eta noraino dijoa, eta nora doa, ez bazen gai ikusteko nondik irten, ies egiten esan dut garras egiten, ies egiten saiatuz birak ematen, eta noraino nijoa, eta nora noa, ez banintzen gai ikusteko nondik irten, baina zeinote da norabide zuzena galdetzen duziak, pentsakor geratu zen lurra jo zuenean, zerbait oker dijoa. Zaintzeko eta muxa handi bat. Animo eta denen artean aurretiko bat. Pazientzia pixkatanok, bezarka handi bat denontzako eta animo. Eta noraino nijoa, eta nora noa, ez banintzen gai ikusteko nondik irten. Sartu nahi baduzu irten zaiten,
gaixotu nahi badezu irten zaitez. Kutsatu nahi badezu, gaixotu nahi badezu, kutsatu nahi badezu irten zaitez. Arduraz eta errespetuz jokatu, lasai eta txetxean geratu. Arduraz eta errespetuz, lasai geratu etxean. Arduraz eta errespetuz jokatu. Lasai pasatuko da irri egin, elkartuko gara plaza berrin. Lasai pasatuko da, laister pasatuko da, elkartuko gara plaza berrin. Eutxi gogor, eutxi, me cago en la. Hurrengoan egongo gara.